Greba guk hasi genuen gehien bat lan balditzengatik, hori da gure patu printzipala. Azken finean kontrata bat gara, esan dugun moduan, Mercedesen barruan egiten dugun lan kontrata moduan. Suhiltzaien kontrata orain dela 10 urte aldatu zen, lehen beste enpresa batek eramaten zuen eta Falkek hartu zuen bere egunean. Gaur egun Prebinsa dago, justo pasaden urtean aldatu zen, baina 2017an Falkek hartu zuen. Falk sartzerakoan Mercedes barrura prezioak guztiz bota zituen eta 17.000 euroko soldata batekin sartu zen jendearentzat. Zein izan da arazoa, soldata hori 2017 urtea izan arren oso bajua zela bere garaian, eta bere garaian zeuden lankideak beste greba bat egin zuten. Garai hartan greba horrekin lan baldintzak pizkatxo bat hobetzea bai lortu ziren, baina hain baju aterata oso zaila zen bizi maila on bat izatea, eta horrek eragin zuen IPC-ra binkulatuta egoterakoan hitzarmena ez da, urtero gure kondizioak gero eta okerragoak izatea zentzu horretan. Pasaden urtean Prebinsa enpresa sartu zen lizitazio berri batekin eta gure konbenioa aurten kadukatu da. Kadukatu aurretik gu saiatu ginen enpresarekin biltzen, beraiekin hitz egitea, enpresak baita urte hasieran galdetu zigun zeintzuk izango ziren gure helburuak hitzarmen berri horretara begira, eta guk esan genien soldata eta ordu jaitsiera kopurua zirela gure puntu printzipalak, eta gu hasi ginen beraiekin hitz egiten uztailetik ez dugu inongo erantzunik jaso, berriz errepikatu behar izan genien abuztuan erantzuteko, eta irailean erantzun ziguten biltzen hasteko, eta beraien lehendabiziko proposamena izan zen orduak ez jaistea, egiten ditugula 1770 ordu, gehi 1750 ordu guardia moduan, egon behar zarela Mercedesetik 2 ordu baino gutxiagora, telefonoari adi, eta gero gainera 80 ordu extra baino gehiago lankide faltagatik. Horrek eragiten du urtean zehar guk akumulatzea kriston ordu kopurua. Beraik izan ziguten ez zizkigutela orduak murriztuko eta gainera bakarrik 3 bat igo soldata. Oso baju egon da, guk kobratzen ditu 20.800 euro, eta hortik aurrera 5.000 euro inguru dira pulusak, baina pulusaien barruan doaz suhiltzaile lan batek dauzkan arrisku guztiak, urteko gau guztietan daudela lankideak lanean, urteko asteburu guztietan eta urteko jaiegun guztietan daudela bertan lanean. Azken finean, pulusak baita oso murriztuak dira zentzu horretan. Guk eskatu duguna da soldata igotzea, norarte, azken finean Mercedes barruan dauden beste kontrata batzuei ekiparatzea, ez gehiago, ez ekiparatzea, soldata maila berdina izatea, eta azkenean bizi maila gaur egungoa ondo mantenitzea edo ondo zaintzea guretzako, ze gaur egun daukagun arazoa da, jendea kanpotik datorrela, ikasketa berezia behar delako lan honetarako, hemen pasaden urtean hasi zen ikasketa hori institutuetan, baina gaur egun ez dago jendea, orduan jendea kanpotik dator, jendeak ezin ditu pisuak ordaindu, eta pisuak ez ordaintzerakoan joan behar da berriz, eta gu gaude lankide faltarekin egunero, azken finean. Eta hori nahi dugu azken finean aldatu. Enpresak ez zuen bildu nahi, 3 horretatik esen igotzen, eta azkenean ikusi genuen bide bakarra grebara joatea izan zen. Grebara joan aurretik, Mercedesetik guri heltzen zitzaigun informazio guztia, Mercedeseko gure responsableen partetik, dena ziren zorionak, lan oso ona egiten genuela. Hortik aurrera greba konbokatu genuenean, jarraian hasi ziren gure lan prozedimenduak aldatzen, greba horrek ez afektatzeko beraiei, eta greban sartu ginenean gure lanpostuak beraiek asumitu zituzten. Perreleko departamentua lehendabizi eta gero departamentu edo langile ezberdinek behartu zituzten gure lanak egitera. Horrek eragin zuen gure grebak efektu handia ez izatea eta Inspección de Trabajora deitu behar izan genuen, honek akta altzatu du, esaten, efektibamente, gure eskubideak gaintzesti dituztela. Horrekin batera, guri heltzen zaiguna Mercedesen parte zer da, denbora osoan esaten digutela, suhiltzaile zerbitzua bertan behera utziko dutela, guztiok kalera joango garela, zentzu horretan, deitu digute terrorista, eskatzeagatik gure lan baldintzak hobetzea, eta oraingoz guk eskatu duguna, ikusita Prebinsa enpresak ez duela inongo gogorik
ez da beraien ustez posibilitaterik lan baldintzak hobetzeko, Mercedes baita negoziazio horretan sartzea pizkatxo bat laguntzera. Baina Mercedesek esaten duena ezetz da, Prebinsaren arazoa dela, Prebinsarena bere langileekin, eta beraiek ez direla erdian sartzen. Zentzu horretan, orduan, bai gaudela pizkatxo bat, hor, en tierra de nadie esaten den moduan, ze Prebinsak esaten du ezin duela zer egin eta Mercedesek ez duela zer egingo. Gure helburua manifestazio honekin azken finean da, ikusita 50 egungo greba mugagabean egonda, ez dugula efektu gehiegirik lortu ez da Prebinsan, ez da Mercedesengan, eginda kontzentrazioak egunero Mercedesen, eginda karabana, kotxeekin, bizikletekin ibilbideak, karabanak sortzengo Mercedes inguruan, esan genuen, manifestazio bat egingo dugu, baina manifestazio hori azken finean gure sentsazioa beti da 15-20 pertsona garela, eta ez dugula indar gehiegi egiten. Orduan baita, buelta bat eman digu manifestazio horri eta ez dugu bakarrik erreklamatu nahi Mercedeseko suhiltzaileek nahi duguna. Baizik eta erreklamazio manifestazio horren barruan zerbait indartsuagoa sartu dela langilariaren borroka. Azkenean guk daukagun gaur egungo egoera ez da egoera berezi bat, enpresa askok sufritzen dute, Mercedesen barruan enpresa askok sufritzen dute, Mercedesetik kanpo baita eta administrazioara lan egiten duten kontratek baita sufritzen dute. Orduan guk erakutsi nahi duguna da langileriaren bilkera hori eta egun horretan deitu ditugu enpresa ezberdinak, administrazioetarako lan egiten dituzten enpresak edo enpresa handietarako lan egiten duten jendea, beraiek baita gurekin etortzeko, alde batetik guri laguntzeko, baina baita guk haiei, beraiek baita izateko, beraien espazioa, beraien erreklamazioak egiteko, eta beraien enpresak, bai administrazioak, bai Mercedesek ikustea, ez gabiltzala burrukan enpresa independiente moduan, baizik eta langile moduan. Azken finean, lan hori bai dela identifikatzen gaituena talde baten moduan. Azken finean, berdin du zenbat enpresarentzat, zenbat administrazioarentzat lan egin, azken finean langilea gara guztiok, eta uste dugu langile guztiok baldintza egokiak nahi ditugula.